Gai hau jorratzeko, gaztea den arren, ezagutu zure hirian aspalditik eman ditu hainbat hitzaldi eta kolaboratzaile fina dugun Hondarribitarra etorri zaigu. Berak ere ezagutu zure hirian kolaboratzeaz aparte Arma Plaza Fundazioekin beste kolaborazio batzuk egin izan ditu, izan ere Enrique Lekona lehenengo bekaren irabazlea izan zen eta beste kide batekin batera lan bikaina egin zuen Portuarrak Hondarribiko itsas komunitateari egindako begirada historikoari buruz publikatu zen liburu bikainaretan eta Arma Plaza Fundazioak publikatu zuena. Beraz, eskerrik asko Aritz Diez Oronoz da bera, esan dudan bezala Hondarribitarra, Aritz arkitektua da, arkitekturan lizentziatua eta sari bereziarekin graduatu zen 2012. Urtean, Euskal Herriko Unibertsitatean izan zen eta gaur egun han dabil lanean Gipuzkoako kampuseko arkitektura goi eskolan, irakasle bezala eta bera ere, kaixo, arratsaldeon, EHUko doktorea da. 2010 urteaz geroztik, Manuel Iñiguez eta Alberto Ustarrozekin arkitekto lanetan aritu izan da. 2013 eta 2015 urtean Inigo Peñalbarekin ere eta 2015etik gaur egun arte, esango nuke, Imanol Iparragirre Barbero arkitektoarekin ere ari da lanean. Nazioarteko hainbat sari irabazi dituzte eta gaur hemen dugun gaia azaltzeko etorri zaigu. Beraz, esker ona adieraztea besterik ez zait geratzen, izan ere, Hondarribitarra gaztea eta horrelako ibilbidea duen pertsona bat gure artean izatea ohore handi bada, bai Arma Plaza Fundazioarentzat eta baita Hondarribitar guztiontzat ere. Beraz, zurea da hitza Aritz eta aurrera lanarekin. Ni esker zuei gonbidapena bialtzeagatik, beti da plazer bat egindako lanak eta ikerketak elkarbanatzea eta Hondarribian ere zabaldu ahal izatea, alde horretatik mila esker, benetan. Eta eskerrik asko ere gerturatu zeatenei, espero eta interesgarria izatea gaur landuko dugun gaia. Zumardien kontua duela 5 urte landu genuen gai bat izan zen, proiektu nahiko zabala izan zen Euskal Herri guztiko ilustrazio garaiko Zumardi eta pasalekuen aztertze bat gauzatu genuelako. Arkitektura eskolak Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailekin duen hitzarmen baten harira. Eta Hondarribikoa izanik, lanketa horretan Hondarribiko Zumardia ere landu genuen. Eta aprobetxatu dut gaurko okazio hau lan hori pixat zabaldu eta Hondarribiko gaia pixat gehiago indartzeko. Ari horretara, gaurko aurkezpena, pixat Zumardi hauek ulertzeko haien testuinguru kulturala eta historikoa jorratuko dugu pixat hasiera batean. Aztertuko dugu ere ze estrategia edo ze elementuen bidez sortzen diren Zumardi mota hauek, ze ikusiko dugu oso elementu unitarioa direla nahitere estrategia horien bitartez, eta ero sartuko gara Hondarribiko kasuan, aztertuta Zumardiaren aurretik egon izan ziren berdeguneak, ondoren Zumardiak eta Zumardi horien pixat bilakaera ikusteko. Orduan, izenburuak berak amaieran duen K hori ez da intentziorik gabekoa, intentzio importante bat daka, jatorriz aurkezpena egiterako orduan, Hondarribian dauden beste Zumardi batzuk ere pixat agerian usteko saio bat zelako, eta lan hau egiterako orduan, niri ere sorpresa hartu dut, ikerketa horretan eskapu egin zigun Zumardi bat ere aurkitu nuelako, Hondarribian registratzen den zaharrena. Orduan hortaz, ikerketa honen bitartez, niretzat ere berria izan den toki berde bat edo berdegune bat lortu izan dugu. Hondarribian, baina lehenengo irudia Irungoa izango da, delako nire ustez, aurkitu genituen argazkietatik, hobekien adierazten duena Zumardi hauek duten izaera edo zuten kokapena. Gerora, hau da, años 80 edo izango da argazki hau, gerora eraldatu izan dena toki guztietan, hirien eraldaketengatik eta paisaiaren aldaketagatik. Orduan, Zumardiak nagusiki dira zuhaitzez eraikitako espazio publiko batzuk. Espazio hauek beti ere daude hiriguneen
periferian, osea, kanpoko ertzean, eta daude, hirien landalurra edo paisaiarekin oso erlazio zuzenean. Ikusten dugu hemen Urdania plaza, Urdania plazako Baltsaera eta Irungo azkeneko etxeak, garai horretan, herriaren ertza zen landalur honetan zuhaitz batzuk landatu ziren, eta zuhaitz horiek sortu zuten espazio hau, zuzenean, hemen dauden errekekin, eta paisaiarekin, hemen argi eta garbi ikusten da, lotua zegoena. Orduan, espazio horiek izan ziren gure hiriak, eta bertako hiritarrak naturarekin erlazioan modu ofizial batean egoteko sortu ziren lehenengo espazioak dira, eta eskuhartzearen estrategia, esan bezala, oso soila da, baina oso potentea. Alde berean oso ekonomikoa, eta alde berean oso ekonomia gutxirekin eraldaketa oso importantea sortu dezakeen esku hartze bat da. Azken finean, hemen ikusten dugun hau da. Paisai batean, landalurra duen, izaera duen toki batean, zuhaitz lerrokadura jartzea, lerrokadura funtseskoa da, aipamen guztietan arbolez tirados a kordel esaten da, nolabait ere geometria berri bat sortzen dutena, geometria artifizial bat, nolabait ere paisai honetan trantsizio bat sortzen dutenak. Argazki honetan edo irudi honetan ez da argi ikusten, baina fijatu, paisai hutsaren aldean, zuhaitz honen landaketak eragiten duen aldaketa espaziala. Nolabait ere zuhaitz hauek espazio berri bat sortzen dute, eta espazio honen forma unitario hori eta nolabait ere limite argi horiek daude zuhaitzen bidez eraginda. Hortaz, zuhaitza zumardien elementu printzipal nagusia da. Ikusiko dugu nola zumardien ezaugarri hauek eta historikoki ere baien sorreran egon dien gai praktikamente gehienak agertzen dira Hondarribiko kasuan, eta Hondarribiko kasua nahiko adierazgarria da zentzu horretan. Eta ero bestetik, toki hauek hemen Amerikaren pintura honetan ikusten den hau eragiten dute. Filtro bat sortzen dute paisaiaren eta paisaia ikusten duenaren artean. Hiriaren eta landarlurraren artean. Hiritik landarlurra ikusteko modu bat zehazten dute, filtro bat sortuz, baina garrantzitsua ere, hirira iristeko, landalurretik hirira iristeko ibilbidea nolabait ere mugarritzen dute, eta ibilbide horretan hiria ikusteko modu bat nolabait ere definitzen dute. Hondarribiko kasuan ere funtseskoa dena. Eta hauen atzean, sorrera historikoki, espazio hauek nagusiki 17. mendean mailaretik aurrera sortu bat ziren ere, nolabait ere Erdi Arotik sortu ziren loregintza eta paisaigintza estrategia batzuekin lotuak zauden. Nolabait ere, espazio honen sorrera oso utilitarioa da, eta dago lotuta 13. mendetik aurrera arkitektura zibilean espondak egonkortzeko, landalurra baita ere egonkortu, nolabait ere lur mugimenduak eta ibai hartzak eta egonkortzeko sortu ziren teknikak batzuekin. Eta garai horietan, horrelako tokiak, hemen ikusten duen bezala, Lejadeko laku honen ertz honetan esponda urbanoago hau egonkortzeko, sistema errexena zuhaitz batzuk landatzea zen, zuhaitzen sustraiek lur hori lotu eta egonkortzen zuten, eta utilitarioa zen elementu hori erabiltzen zen egonkortzeko ertz horiek. Zer gertatzen da? Zuhaitzen kokapen huts horrek hirietatik gertu egonda, modu espontaneo batean bilakatu ziren bertako hiritarrak modu oso libre batean espazio hauetaz gozatu, itzalean ibili eta nolabait ere elkarretaratu eta nolabaiteko funtzio publikoak hartzeko erabilerak hartu zituzten. Bilakatu ziren hiritarren bilkura espazioa eta ardazten hasi izan ziren, lehenengo modu instituzionalizatu batean, hirietan gertatzen ziren funtzio eta bilkura publikoen tokiak. 16. mendean, harresien tekniken garapenarekin oso lotuak zaudenak lur mugimenduekin, fosoen irekierekin, terraplenen eraikitzearekin, eta elementu hauek, zuhaitz elementu hauek, funtzio utilitario horrekin ere, hasi ziren hirien ertzetan zeuden harresien lurrak egonkortzen. Eta nolabait ere, berriz ere, guztiz funtzio pragmatikoa zituzten espazio hauek, sortu zituzten ere, pasealeku bezala funtzionatzen zituzten espazio batzuk. Ikusiko dugu Hondarribian ere zirela.
Eta, pixkanaka, garai horretan, nagusiki lorategiak eta lako plazerrezko espazioak, dirua zuten pribatuen esku zeuden espazioak ziren, gehienez itxiak, klase altuenei zuzenduak, erregetzari eta bar, hasi ziren pixkanaka, baitare gizartean sortzen hasi ziren eraldaketa sozialekin, noitere jendarteara irekitzen. Hemen Parisen ikusten dugu, nola beti ere, berriz ere lotua, harresien ideia horrekin, ikusi dezakegu hemen Tulleria Jauregitako errege lorategiak, Katerina de Medici eraikitakoak, guztiz pribatuak, baina nola ja 17. Mende inguruan, harresien honetan, hemen foso hauek egonkortzen zituzten zuhaitza hauen ingurutan, hasi ziren sortzen ja zumarditzat hartu daitezkeen lehenengo espazio batzuk. Ikusten dugu hemen nola osorlazio zuzenen dauden harresien ezaugarri hauekin, eta nola funtzio publiko horietaz gain, funtzio ludiko batzuk ere hartzen hasi ziren. Hemen Le Palmel jartzen du frantsesez, dela pilota jokoa, eta ikuste funtsezkoa da ulertzea ere espazio hauetan, garai horietan jolasten ziren joko nagusien espazio bilakatu zirela ere. Garai horietan, Europan gaur egungo euskal pilotaren aitzindaria den pilota joko bat jolasten zen, hemen baita ere, gerora toki ezberdinetan garapen ezberdinak izan ditu, adibidez tenisa hemendi dator, gure euskal pilota ere hemendi dator, baina espazio hauetan Europan zehar hasi ziren ere horrelako funtzio ludiko horiek hartzen. Inkluso, hemen ikusten dugu, hau Pradoko irudi badat, Madrilen, garaioetan Prado de San Jerónimo izenez zegoena, Madrilgo hiria zuen tokian dago, aizate Madriletik El Retiro Jauregiraz begiratzen, eta fondoan Retiroko paisaia, eta ikusi zein eraginkor, zuhaitz landaketa batek nola sortzen duen, limite bat, baina filtro bat ere badena, eta noitere paisaiari begira dagoen, miradore bat sortzen duna. Kasu honetan, ekarri dut irudia, jokoaz gain, merkatuak, jaialdiak eta horrelako gauzak egiteaz gain, 17. Mendea amaieran, paseoaren kimena edo bilakatu zen gizarteratze elementu nagusi bezala. Gaur egun tabernetan ateatzen gara eta egiten ditugu gure kontaktu sozial nagusiak hemen behintzat, garai horietan kontaktu sozial horiek espazio hauetan sortzen hasi ziren eta paseo hauek izen horiek hartzen dute pasiatzeko balio zutelako eta pasiotze hori zen baita jendartean erakustea eta jendarteko erlazioiek ere sustatzea. Eta ikusten dugu hemen karroak nola dauden, nola dagoen jendeak ibiltzen eta nola asteburutan eta jai egunetan jendeak ateatzen zen zuen hoberenarekin bertan bere posizio soziala edo bere erlazio sozialak sustatzeko eta hobetzeko pentsatzen dut. Eta berriz ere, ikusten dugu beste kasu bat, Londreseko Le Mall parkea, gaur egun Buckingham Palace-etatik ateatzen den ardatz huts bat dena, baina antzinean askoz zabalagoa zen zumardi bat bilakatu zena, eta berriz ere, jokoaren ideia, espazio hau sortzez egin zelako, bertan jolasten zen pilota jokoa hartzeko, zumardi hauen azpian. Horregatik, Palmal izenaretik dator, juego de pelota, eta Le Mall bezala gelditu da. Begiratu berriz ere, estrategia berdinak agertzen dira, zuhaitzak dira, praktikamente bakarrik espazioa sortu eta definitzen dutenak. Lurra naturala da, inguruan ez du beharrik, ertzen beharrik, baizik eta ertz horiek zuhaitzen geometria berak sortzen du. Eta, azkenik, espazio hauek, pixkanaka, hiriak hasi ahala, periferian egotetik edo justo bordean egotetik, pasaziren hiriaren barrualdera egotera. Hemen dakagu adibidez, Champs-Élysées hiribidea edo etorbidea, jatorrian Parisetik kanpora zegoen etorbide baten inguruan landatutako zuhaitz batzuekin sortua zegoena, eta hemen Arco de Triunfotik ateatako irudi honetan, ikusi daiteke nola hiriak horien inguruan sortzen hasi ziren, eta espazio hauen funtzioa eta kokapena eraldatu zuten edo eguneratu zuten. Euskal Herria bueltatuta, hasiko da gertutatzen pixkanaka, Baiona dugu horrelako erakusle nagusiena, adierazteko irudi honen bitartez ere, zumardi hauek toki estrategikoetan zeudela, ez bakarrik hirien kanpoaldeetan,
baina nagusiki hirietara iristeko bide, errepide edo eta eraikin nagusien inguruan sortzen ziren. Nolabait ere, prestigiozko zonaldeak zirelako eta prestigiozko zonalde hauek zuhaitzen bitartez egonkortu eta dignifikatzen ziren. Hau da, Ziudadelatik Baionaraka dagoen ikuspegi bat, hau da Adurri Badia, eta hemen da Frantziatik iristen den Sant-Esprit zubiaren sarrera, Baionako sarrera nagusia. Eta ikusi daiteke nola, ertza hauetan, Adur ibaia egonkortzeko ertza hauetan, landatu ziren zuhaitz batzu, lehenik Ale Bufle, Ale Marine, eta horiek sortu zuten alde batetik, hiritarrentzako, urarekin edo portuko espazioekin erlazioan egoteko zumardi batzuk sortu zituzten, baina beste aldetik ere, hirira iristeko ibilbide horretan, hiriaren altxaera hori definitu eta edertzen zituzten espazioak ziren ere. Ikusiko dugu ere, buruan ikusten bazue zumardia, elementu horiek nolabait ere badaudela ere bertan. Eta beste funtzio bat, funtzio nolabait ere produktiboa. Itxasertzeetan egonik, ibaiertzetan egonik, hiriaren sarrera horietan egonik, bertan betiranik funtzio produktibo batzuk egiten ziren, eta askotan portu espazioekin lotutako espazioak dira, ikusiko dugu hemen ere badagoela, portu espazioekin, merkatu espazioekin, bertan egiten ziren jarduera hauekin ere. Eta azkenik, hauek dira azkeneko irudiak Hondarribira iritsi aurretik, Donostia, zakit ikusten duzun identifikatuta, hau da San Bartolomei Muñoa eta hau da hiribildua, justu harresiak bota eta urte batera, urte berdinean, ikusteko nola, gure lurraldean ere, harresietik kanpo, nagusiki, oraindik 19. mendean harresiak zituzten hirietan, Hondarribiaren kasua, espazio hauek, nolabait ere, harresien babes distantzia hori bete zuten, nolabait ere, babes militar hori libre uzten zituzten espazioak, zuhaitzekin edertuz. Hurrengo irudian koloreztatu dut Photoshopekin, pixkat argi hau ikusteko, ikusteko nola, Frantziatik, Hondarribitik inkluso, datorren ibilbidearen sarreran, hemen Santa Catalina zumardia sortu zen, hau San Martin eta Alde Zaharraren artean, nolabait ere, ate nagusitik ateratzen ziren ertz nagusien inguruan, zuhaitza landatuta, zumardi sistema nahiko zabala sortzen zen, azkenean parke publiko bat bilakatu zena, eta gerora, hiria hemen zabaldu zenean, hemen dauden zumartxo horiekin, bulebarraren ardatz horretan gelditu zena, edo eta eraldatuta orain ibaiaren hartzetan dauden pasaleku horien inguruan. Eta Hondarribian, zer? Ez ditugu aipamenik, nintzat ez ditut aurkitu, baina kartografia historikoaren bidez, ikusi dezakegu nola, hiribilduaren barruan ere, harresikin lotuta, nola, ziren plantazio edo zuhaitz, elementu batzuk, nagusiki, nire ustez, funtzio pragmatiko honekin lotuak zeudenak. Batzutan, bizat, kartografia hauek, elementu grafiko hau ez dakigu zuhaitza marraztuan dauden zeudelako edo baliabide grafiko huts bat den, baina nolabait ere elementu batzuen errepikapena kartografia ezberdinetan esaten digu horietako batzuk bazirela tokian. Fijatu nola gainera toki utilitarismo honetatik oso estrategikoa diren tokietan agertzen diren. Kasu honetan, Bamako kuboaren lienzoaren aldean, hori da lienzo bat betelan asko izan zuena, eta betelan horiek egonkortzeko, hemen zuhaitz erlenkada bat agertzen da, garaioetan, seguro, zumarditxo bat bezala funtsatzen duzuna, zeratik, hor, Bidasoa ibaira eta bokalera irekia zegoelako, Bestetik, fijatu nola, erreginaren baluartearen terrazan, terraplen horretan, agertzen dira, zuhaitz elementu batzuk, kasua honetan dira, 1700. urte inguruko kartografia batzuetan, baina baita ere nola hemen, gero pilota jokoa egongo den toki horretan ere, agertzen diren zuhaitz lerrokadura batzuk. Kasu honetan, funtzio oso utilitarioa ez dutenak, baina behar bada, bertako espazio honetan, paseorako espazio bat edo sortu zezaketena. Fijatu nola, aurreragoko plano batean ere, hau da, Tiburcio Spanoki 1606. urtean egindako hiribilduaren pare bate baketa, hau da erreginaren baluartea, dikea, Santa Engrazia eta Santa Engrazia mendia, eta hau da
bueno, kapilla del Crucifijo zainduaren ingurura begira, fijatu nola hemen agertzen diren, zuhaitz horiek, ez, ematen daude marraztutak, ez, marrazteagatik, ez, Espanokik ere marrazten ditu, eta marrazki hau da, baluartea ereki eta 50 urtetara, ez. Orduan, begiratu nola, igual, betelalekin eta arresien elementuarekin loturiko, zuhaitz, komponente batzuk, zeuden hiriaren barrualdean, ez, eta funtzio utilitario bat zuten ere, niri beti deigarria iruditu zait, eta oso polita den zuhaitz bat iruditzen zait, funtzio utilitariorik ez dakan zuhaitz bat agertzen da kartografia kasi guztietan, San Felipe baluartearen punta horretan, ez? Lurrak egonkortzeko funtzioa ez duena, ze hor, behan arresia dago, ez? Baina, paisaiarekin eta hondarribiak badian zuen kokapen lekuan, funtzio oso importantea egiten duna, ez? Zatik, baluarte hau, portuaren ondoan zegoen, ez? Gainera, barkutik etortzen zirenak eta oinez etortzen ziren guztiek punta hori ikusten zuten, eta ikusi nola, hau da Frantziatik, Hendaiatik, ateratako irudi batean, nola zuhaitz horren presentzia ere azpimarratzen den, eta behar bada garaio herrietan, hondarribiaren iskin hori, angelu hori edertzen zuen, zuhaitz importante bat zen, kartografia gehienetan agertzen delako, berriz ere Atlas Maseko kartografia honetan. Orduan, zuhaitz bakar bat marraztu izan horrek, esan nahi du, zuhaitz horrek ezakit presentzia, edo kolektiboaren memorian, presentzia bat zuela, idatziz helazen zaiguna, hemen kartografia bidez iritsi zaiguna. Eta hemen berriz ere, plano hau oso kalitate txarrarekin dakat, dago beste bat oso antzekoa ere politagoa dena, minus exoko txikiagoan dut, orduan ez dut ekarri, fijatu zetioanen irudi hauetan, nola, agertzen diren, kasuan sintetioagoa, zuhaitza horiek, baina ez daudenak hor. Nik uste dut jartzeagatik jarrita, baizik eta bertan egonkortzen lanak egiten zituzten. Baita ere, adibidez, bretxa baten, kasu batean, zuhaitzaren sustraiak, bretxaren lurrak eusten zituztelako. Orduan, dago beti pragmatismo, eta edertasunaren arteko, noitere, simbiosi hori. Aldiz, elementu hau ez dakit zumardi bezala ezin dira izan datu, baina, ikerketatxo hau zabalduta, aipamen badago interesgarria delako zumardi bateri lehenengo aipamen egiten dion aipamentxo bat. Eta da, Manuel Artolak egin zuen lan bat, frente a la arboleda y la pared del puente de Amute. Nik ikusi nunean, zen hostia, hau zer da, eta milaka aldiz ikusi ditudan planoak badira ere, beti begia, ez da toki guztietan fijatzen, eta fijatu, ikusiko du nola ikonografietan ikusten dien zenbait gauza, igual ikusten digunean, edertzeko daudela edo jarrita dauden bezala daudenak, gero batzutan dute errealitate puntu bat, eta ikusiko ditugu horrengo iruditan, nola, kaputxinoen aurrealdean, ja langoten planoan, 1700, agertzen den, gero, 20 urte ondoren, agertzen den aipamen horretan izendatzen den arboleda. Kokapena, hemen fijatu, ez dagoela oraindik zumardirik, zuhaitxoa badago hor, baina zumardirik ez dago, eta fijatu kokapena ere estrategikoa dela. Zatik, hirira iristen den bide nagusiaren, lehenengo zubiaren amaieran, garrantzia duen eraikin baten aurrealdea dignifikatzeko, eta baita ere hemendik nagusiki Irun alderaka, Hendaia alderaka dauden ikuspegiak baliatuta, badago zumardi baten plantazioa, aipamen baten bidez, garaio horretan iritsi zaiguna. Eta gainera, data honetan egonik aurreko urtetan hiriak zetio bat jasan izanik, hau 16. mende, 17. mende, 1600 mucho, amaieran bentsat hor zegoen espazio bat badela ikusi dezakegu. 30 urte, hemen zun bat dukatakegu, ez nintzeko batzen hemen dagoela, fijatu, bizat gero momentu horretan ere lehortzen hasi ziren polderren testu inguruan ere kokatuta, eta 60 urte gerora, ikusteko ez dela zuhaitza jartzeagatik, zuhaitza hauek askoz ere hobeago azaltzen dira marrazutak Kramerren plan honetan, adirazita, zumardi nahiko zabal bat zela, justo bidearen albo batean mugarri bat sortzen zuna. Eta hemen dugu, beti askok izaguna duzuten planoa, hemen beti, gauza batzuk idealizatuagoa daude, dena idealizatu dago,
zer agertzen da hemen, ez? Zumardiaren presentzia, ez? Hemen kaputxinoen eraikina, fijatu eskailerak daudenaren berdintxoak, muteko zubiaren ardatza, ez? Zumardia hemen, eta gero pasako gara, hor fondoan agertzen diren zuhaitz horietara, ez? Eta Zumardi hau, argazkizarretan, pixat bueltak emanik, oraindik zuhaitz batzuk kontserbatzen dira, pixat hor dauden etxe bizitza bihotz horren erdian, ez? Baina duela zain asko arte, oraindik ere Zumardi zera mantentzen zuen, nahiz eta hemen dauden zenbait zuhaitz ja moztuak dauden, ez? Hau da, arkitu da, argazki pixatzar oberena, ez? Ikusten dena, pixat honek sortzen zuen, pixat espazio hori bidearen albo horretan, ez? Urte gutxi geroago, aipamen ja ugari gehiago agertzen zaizkigu, ez? Reunidos en ordinaria, ofrecer al remate los árboles de la Alameda, gainera, la Alameda bezala agertzen da, Alameda nagusi izango balitz bezala, ez? Edo incluso, hemen ja tokia esaten digute, descargo del juego de Urrutia, sobre las obras del dique de Santa Engracia, ez? Junto a la nueva arboleda, ez? Urte gutxi geroago eta kartografiak ere konfirmatzen digu, gaur egun, Hondarribiko Zumardi bezala ulertzen dugun, Zumardia sortzen da. Bigarrena, baina ez azkena, ez? Orduan, Zumardi hori sortzen da testuinguru honetan, ez? 18. mendea, ez? Hiribildutik kanpo aldera espazio, solasaldi espazio batzuk erabiltzeko asmoarekin, ez? Hiribildura iristen den bidearen ondoan, ez? Eta ikusi gezakegu nola ibilbide hori sortzen den, ez? Nolabait ere, Zumardi hauen bitartez, ez? Hondarribira iristen dena, ez? Lehengo Irungo, orain Hondarribia kalenden horretatik pasa, ez? Mendeluko padura guztiak zeharkatu, ez? Amutera iritsi, amuten geldialdi honetan Zumardi hau eta hiribildua fondoan ikusi, eta ibilbidea jarraituta, ez? Dikea pasa, eta bigarren Zumardi agertzen zen, hiriaren sarrerara iritsi aurretik, ez? Ikusten dugu hemen Wilkinsonen honetan, hor dagoela, eta ibilbidea ere gero ikusiko dugu beste zentzuan ikusi daiteke, ez? Hiritik aterata, hegoalderaka junda, edota Hendaiatik itsasontziz pasatuta, portuaren azpiegiturak zeharkatu eta Zumardira iritsita, eta bertatik hirira, bale? Kartografia honetan, ez? Ja Kramer da, 1758, ikusten dugu bertan ja agertzen dela, ez? Lehenengo Zumardia, hemen kostako bidea, esan da Engraziatik, padura hauek zeharkatzen zituen badikea, ez? Eta Zumardiaren elementua. Zakit, fijatzen zaten, kuriosidade batean, ez? Gaur egun Zumardia duen tamaina, baina askoz txikiagoa den Zumardi bada, ez? Gaur egun Zumardia praktikamente ere honeraino dator, de hecho, pixkat moztua dago, karretera zabaldu zenean, pare bat zuhaitz lerrokadurak kendu zitzaizkiolako, baina fijatu nola posizioa guztiz estrategikoa den, eta irudi honetan ikusten dira, Zumardiaren inguru honetan sortzen diren konponente guztiak. Zumarditzat ematen dugu, ez? Ulertzen dugu, zuhaitzak dituen ambit hori, baina zuhaitzaren horien inguruan zauden zenbait elementu ere, Zumardi horren, sistema horren parte ziren, ez? Ikusten dugu alde batetik, iritxeera dikea dugula hemen, ez? Bestetik dugu lonjaren eraikina, eta lonjaren eraikinetik agertzen ziren bakai edo moien ertzoiek, guztiz lotua gaudenak geometrikoki, ez? Zumardiaren elementu honekin, Zumardiaren posizio honek ere egonkortzen ditu, ez? Hemen errekaren alde horretan, ez? Zeuden lurroiek, ez? Agertzen da, Santa Maria Atearen sistema guztia, ez? Cuerpo de guardiarekin, baina fijatu nola, hau da 1758 ja, beste kartografietan, hemen ez da zuhaitzik, fijatu nola ere, hemen zegoen kontraguardiaren edo eskarpa horren tokian, nahiko zapustu ateratzena setiotik, eta garai horietan pixat egonkortzeko intentzioa zutena, de hecho, daude aipemenak espazio hau portu bezala erabiltzen zanarena, fijatu, hemen pliegotxo, lurraren itzalekin ikusten da pliege moduko bat dagoela, hor agertzen diren landaketa batzuk, gaur egun dagoen Gernikako arbolaren aurreko errenkada horren aintzindariak edo direnak, eta gero horren ondoan, ze agertzen da, jatorrian hemen zuhaitz batzuk ikusi ditugu, agertzen da I letrarekin pilota jokoa.
el juego de pelota, ez. Nun fijatu dagoela hiriaren irteera, hiritik paisaia ikusteko aukera, elementu portuariekin dagoen erlazioa, iritsiera, son nukleo potentean, baina gaita dago espazio ludikoa hiriarena, antzinean hemen jolasten zena, txikiagoan pentsatzen dut, eta gero kanpora eraman zena, ez. Pentsatu ere, garaiarrioetan, Hondarribia militarki gainbera oso vertikal batean dagoela, baina aldiz daude eskuartze zibiko oso importanteak hiriaren noaiteren hortasuna mantentzeko egina daudela. Zumardiak sartzen dira claramente, ez? Eskuartze sistema horietan, baina mende honetan ere dago udaletxearen eraikitzea, ez? Eta dago kanpondorrearen eraikitzea, ez? Orduan, hiria militarki bera egiten duen ala, hiritarrak edo bertako jendarteak eskuartze batzuk egiten ditu hiriaren zenbait elementu publiko indartu eta hiriaren defentsa publiko bat egiteko, ez? Eta hemen dugu lanean egin genuen rekonstrukzio moduko bat, pixka tramposoa da, ze harresiak eta oraindik eraikiak agertzen dira eta Zumardia beresten osoan, ez? Zumardia beresten osoa hartu zuenerako harresiak bolatuak zeuden eta zeren egoera honetan egongo, ez? Baina polita da ikusteko sistema guzti honek hartzen zuen edapen espaziala, ez? Berriz ere, ez? Zumartiaren lerrokadura, ez? Ja beresten gehienean, ez? 4 zuhaitz lerrokadurekin, ez? Ja eraiki ziren horma horiek, bere geometria gonkortzeko, kai sistema, ez? Harresi sistemaekin zuten erlazioa, ez? Zumardiaren edapena mendebaldera lerrokaduranen bitartez, eta lerrokadura horren pixat gerizpean edo hor formatuta, harresien albo batean, pilota jokoaren espazioa. Ikusiko ditugu argazio batzuk. Hemen, 19. mende erdiko irudi bat, ez? Ja hasi dira polderra hauek eraikitzen, jatorrian hau guztia marismak izango lirateke, baina dago hemen ikuspegi bat, ez? Zumardiaren ardatz hori, ez? Filtro bat sortuta eta hiriaren noaitere oinarrian dagoen elementu vegetal bat sortuta, ez? Portuaren badikeak, ez? Da noaitere, Hondarriko profila, Merzereuren irudi honetan, eta gero pixat aurrera junda, hau ja bada mende amaiera, 18. mende amaiera, harresien minadoa edo estanda dirazten duen plano nahiko argia, argi ikusten da, ez? Eta aldiz, harresien oinetan sortutzen hasi ziren espazio guztiek. Zumardi hauek, interesgarria ulertzea, denboran zehar ere oso maltratatuak eta eraldatuak izan direla, beti. Zergatik, gerretan, zuhaitzen presentzia hori kaltegarria zelako harresientzat, eta mozten ziren, ez? Egur hori balio zuen ere eraikuntza lanetzako eta material bezala, ez? Da nolait ere, daude aipamen ugari, zuhaitz horren mozketa, replantazioena, zuhaitzak enfermatu eta berriz erreplantatu behar izatearenak, ez? Eta dakagun azkena da, seti honetan, ez? Gerra da konbentzion, frantsesek zuhaitz guztiak mozten dituzte, eta interesgarria da, buelta eginda, 5 urte gerora, ez? Baionatik ekarritako zuhaitz batzuk erosita, berplantatzen da Hondarribiko Zumardia, ez? Orduan, interesgarria zergatik, nahit ere, zuhaitzak elementu biziak direlako, eta hasi, hil, berregin, joatzelakoak aldatzen ez den bakarra da, jatorrian dagoen zuhaitz plantazio horren geometriaren ideia. Berdina dena, ez? Naiz eta testu inguru aldatu, ez? Eta nahit ere egokitu funtzio ezberdinetara denboran zehar. Hortaz, 19. menderako, plantazioa bikoiztua zegoenerako, Madozek, duela Diccionario Geográfico Estadístico de España, estatuak eskatu zion udalerri bakoitzari informazioa helarazteko estadistikoa hirien inguruan eta baita ere deskripzioa herriarena, Madozez joan herrizeri dena begiratzen, bezik eta jasotzen zuen bertakoek emandako informazioa, eta bertan, besteak beste, aipatzen da Zumardiaren informazioa. Eta interesgarria da, jarri dut, ze esplikatzen ditu, toki horrek zituen onura guztien elementua. Una deliciosa alameda, deliciosa hitza ez da zergatik jarrita, delako plazerrerako espazio bat, hacia el sur,
60 pasos a la puerta principal, atearen ondoan, un cuadrilongo robado al mar, por medio de un grueso murador y cerrado por todas partes con una pared, tal. Se prolonga a 250 pasos y 50 de ancho, y tiene 3 entradas principales por el centro, gaur egun oso aldatua daudenak, ni baino zaharrago zaretenak seguru ezagutu zuten, nik ezagutu ditut ere, zeuden armaila hori, forma kurba zutenak, fiat ere espailoreriak sartzen zirenak, y hay 4 hileras de 104 plátanos cuya sombra es muy agradable, habiendo además 4 asientos largos de piedra para su descanso. Asientos de piedra hori gauza komentatuko gero. Es un verdadero sitio de recreo por las buenas vistas que se disfrutan, teniendo al este el Bidasoa, al sur Irún y al oeste el paseo de la ciudad, que es ancho, llano y bien cuidado camino que conduce al último indicado pueblo. Komentatu dugun elementu guzti horiek agertzen dira, eta garai horretako jendarteak kontzientzia bat zuen, Zumardiaren parte zirela, elementu guzti hauek. De hecho, memoria kolektiboan desagertu den elementu interesgarri bat dago hemen, Banco de Piedra irrotu denean garrantzitsua da, toki hori Damarri deitzen delako, eta askotan Alameda o Lameda de Damarri bezala aipatzen da, bertan bazelako harri banku bat, dama harria edo izen ez dagoena, eta behar bertako jendartearen ritoetan eta importantzia handia zuena, ematen duenez, bertan, ere zeuden ehorsketetan, zeuden segizioak eta bertan gelditzen zirelako, Zumardiaren ondoan, toki polita, Angelusa rezatu, eta azken agurra emateko. Orduan, fijatu, espazio hauek, funtzio sozial eta publiko oso importante zituztela, eta gero, hartzen zituztela ere, bestelako jarduera publikoen eszenatoki nagusi zirela. Gaur egun, horren islada da iraiaren 11-an, egiten den merkatua, baina antzinean funtzio asko gehiago hartu zituen. Eta hemen irudi batzuk, irudi zaharrenak saiatu naiz ekartzen, dira 1860, más o menos, dira argazki nahiko zaharrak, eta ikusi daiteke, hemen portuaren iritsiera, Zumardiaren toki hau, fijatu zuhaitzen fintasuna, zuhaitz hauek ez dira gonor 1740 urtetik, berlandatuak izan dira, toki berdinean, eta fondoan harresiak eta iria, pixat Merzereuren irudi berdinarekin, irudi berdina urte pixat gerorago, ja Kasino Zaharraren erekitzerarekin, berriz ere, portuaren funtzio, produktibo eta merkataritza funtzioa hauek, aduana funtzioa ere bazuten, herriaren irtenbidean zegoen espazio hori, Zumardia beraren norma hauek bakai bezala funtzionatzen zuten, hori duela gutxira arte, hor ontziak eta gabarrak bertan ontziratzen ziren, balio zuelako gauzak kargatu eta deskargatzeko eta garraiatzeko goaldaka, orduan Zumardi horiek ludikoak ziren, noski funtzio produktibo edo komertzial bat ere hartzen zuten, eta irudi hau ere oso polita ikusteko Zumardiaren errenka desberdinak, los famosos bancos de piedra, ertzau, errekaren urak, jatorrian zabaltzen zirenak, eta hemen kanpinaren mendiak eta jaizkibel ez da ikusten, baina nor fondoan, ikusiko litzateke. Eta bestetik, honen inguruan zeuden elementuak, piloto jokoa, argaz pintura oso famatua, Baionako Euskal Museoan dagoena, eta ikusteko nola 17. mendean formalizazio bat eman zitzaion jokoaren espazioari, eta Hondarribian armaila batzuekin sortutako espazioa zegoen, argazki bat igual ez dena ezaguna, Baionako Euskal Museoa baita ere, Baionako Euskal Museoak ditu argazki kolekzio oso onak eta oso zaharrak, zaharrenetarikoak, Karlistaren garaikoa, fijatu harresien ertzau, ni hauek baditut kalitate honean, nahi duenak eskatu eta ni lasai pasako ditut, oso polita dira. Erreginan baluartea oraindik guztiz eraldatu gabe, eta hemen oinean ikusteko Gustav Kolinek zula gezurrik esaten ere, espazio hau, armailak, hemen jatorriz, igual egurrezko armaila batzuekin zabalduta, eta hemen, fijatu, zuaitzik, hemen dauden zuaitzak, ez daudela. Behar bada, haukasiko Gustav Koliren gaiaik berdinekoa da. Hortan, igual ja moztu zirelako edo desagertu zirelako momentu jakin batean. Horren aurrean, beste argazki bat, nahiko ez ezaguna, baina oso interesgarria, hiriaren atea. Hau da,
Santa Maria Atea hemen dago kuboa, Santa Maria Atea atzean dago, hau da San Felipe baluartearen lienzoa eta kanpoaldeko atea, eta hemen Zumardiaren aurrean zegoen hiriaren iritsiera, ez? Pixkat, ja erruinetan edo nahiko ondatuta zegoen garai batean, hau Canadian Center of Architecture artxiboan dago, eta baditu ere, Hondarribiko bere lau bostamabot argazki interesgarri, baina Zumardiarenak ez, zoritxarrez. Eta gero bestetik, beste aldean, ez? Portuaren azpiegiturak, ez? Eta esan duguna, ez? Hondarribira iristeko edo Hondarribitik ateratzeko, ibilbide hau ere ulertu zitekeen nola, Hondarribira iristeko, uretik iristeko ibilbide bezala, zegoen Lonjaren tokia, Lonjaren ondoan, ez? Gero ikusiko dugu ja amaieran San Marko gurutzea, ez? Harrera egiten zirena ere, bertan lurretaratzen zirenei, eta hortik iritsita, Zumardira zegoen ibilbidetxo hori, ez. Garai honetan, 19. mendearen lehenengo erdian, Hondarribiko Zumardi handiena eraikitzen da. Zumardi bezala ez duguna ezagutzen, baina oraindik Zumardi izaera oso potentea duena. Zein da Portu auzoko, ez? Zumardia edo San Pedro Galeko zuhaiztia. Orduan, hau Enrique Lekuna Bekaren bitartez deskubritu genuen, ez? Ikerketa egin genuenean Zumardiena ni se me había pasado burutik, ez? Norait ere oso ohituratua egoten zanean gauza batekin, duzu, ez? Norait klasifikatuta toki batean, eta kostatzen dugu gehiago ulertzea zein testuinguruan dagoen, ez? Eta, ja, segurazki 1830 inguruan edo, udalak erabakitzen du, portuarekin lotuko duen bidearen bi aldeetan zuhaitz batzuk landatzea eta zuhaizti bat egitea. De hecho, aipamenetan esaten da, plazerrezko espazio oso polita zela, arrantzaleen jarduerarekin batera zegoena, itsasora irekita, eta baitugu zenbait aipamen, lehenengoa da, plano 8 batean dagoen aipamen hau, Camino hacia la Marina, eta agertzen da, una hilera de árboles. Pena da, ez daudela marraztuak, baina agertzen da, legendan, Eta dar lectura de un oficial de diputación para que el ayuntamiento, coja un arquitecto para reconocer y medir un terreno que ocupa la arboleda de la Marina. Irudikapen historiko gutxi ditugu, hemen da testuingurua Zumardiaren aurretik, garai horretan ere, 1780 pikotik aurrera, eraiki zen hemen dike berri bat, portu funtzioak zituenak, eta hemen zegoen lur horren aurrean, berriz ere funtzio bikoitza, areatzaren lurrak egonkortzea eta itsasotik zuen izaera, hain fragil hori egonkortzea, eta bestetik plazerrerako portu bat, elementu bat sortzea, gainera jarduera produktibatekin lotuta, arrantzarekin. Agertzen da, berriz ere beste margolari baten dula, hemendik eta hortik, segurazki hauek jarria daudenak edertzeko planoa, agertzen dira, Bretxako edo Javier Ugarte kalearen aldaden amaieran, San Pedro kaleko zuhaitzak, kasu honetan 1863, baina aurretik aipanetan daudela. Eta pixat azkar juteko, irudi hau, oso polita Serafin Abendañorena, ez dut inoiz aurkitu kuadroan ondagoen eta irudi hobeagorik, hau da diburu batean dagoen litografia baten irudia, baina oso polita dena, oraindik arrantzale etxe tradizionalen aurrea alde hau, eta bai alde batean eta bestean, fijatu lurra jarraia da, ez dago definizio eta banaketarik, zuhaitza dira banaketa hori sortzen duten bakarrak, San Pedro kalearen bi errenkadak, eta hemen zuhaitza hauek berriz ere berlandatutak, ze hauek oso txikiak dira, segurazki ja dira orain ezagutzen ditugunak, ulertzeko zuhaitzek edo landatze estrategia hauek espazioa formatzeko zuten indarra. Hemen kalea ez da lehenik sortu eta ondoren zuhaitzak agertu dira. Zuhaitzak landuatu ziren eta zuhaitzek definitu zuten San Pedro kalearen lerrokadura berriaren ardatza. Horren fijatu, potentzia oso handia dituzten espazioak direla, eta nahiz eta oso elementu fragilekin izan, aizkoratekin jun eta dezakegu zapuztu, oso indar handia duten espazioa direk. Orduan, elementu biziekin eta aldakorrekin permanentzia bat nahit ere sortzen dutena. Dira pixat duten aspektu politena ni izen zaidana. Eta honekin batera, atzealdean ere, zuhaitzak egon
izan dira. Gaur egun ez daude, eta nire ustez, eta inkluso lagunekin eta hitz egin da, da elementu bat, txune bat uzten duna, argazki hau ekarri dut ikusita, hauek plantazio berri batzuk dira, baina Elizaren aurrean, nolabait ere, toki batzuetan, zuhaitzak batzirela, badakigu, kartografian bitartez eta argazkien bitartez, nolabait ere, hordako zumarditxo txiki bat sortu zutenak, garai oso konkretu batean, gero desagertu ziren, daude argazki zaharrak, asko zuhaitzik gabe, baina momentu batean norbaitek landatu zituen, eta ero kendu ziren, toki honetan. Eta ero azkenik, 3 ekarri ditut, baina dago ere laugarren zumardi bat, zumarditzat igual eman ez daitekena, baina delako berantiarragoa, baina espazio hauek, hirietan ez bakarri, baizik da landa eremuetan zauden mugarri batzuen inguruan ere sortzen hasi ziren, ermiten inguruan oso zabaldua daude, eta gure kasuan hemen, zuhaizti bat esango nuke gehiago, zumardia baino, baina zuhaizti oso ederra dugu ere Guadalupeko kanpa horretan, Begiratu dagatik, nik uste dut, 19. mendean maierakoak direla, hemen Bigarren Gerra Karlistan fuerte bat eraikitzelako, eta fuerte honen aurretik segurazki zuhaitzak zeuden moztu zirelako. Orduan, zumardi hau berriz ere biztaraka begira, elementu bat dignifikatzeko, eta gero atzealdean ere, bizat atzean gelditzen da, zumardi edo zuhaizti ederra badago ere, gaur egun, izaera berdina mantentzen duena. Eta gerora zer, bizat hau azkarria jungo era, ez 45 minutu edo noala, gerora, hirien testu ingurua aldatuz joan zen ahala, zumardi hauen funtzioa eta egoneratzen edo aldatzen joan zen. Zenbait kasuetan, adibidez Donostian, Iruña eta hiri handietan zabalguneak egin zirenetan, zumardi horiek zeudela hiriaren eta zabalgunearen artean, bilakatu ziren trantsizio bat bermatzen zutenak. Ez ja hiriaren eta landalurraren artean, baizik eta hiri zaharraren eta hiri berriaren artean. Horrelako espazio asko eraldatu ziren, urbanoak bilakatu ziren, eta mantentzen dira beste funtzio batekin, eta beste izaera oso ezberdin batekin. Donostiako bulebarra, Bilboko areatza ere da zumardi bat, zabalgunearekin txarnela bat sortzen duna, Iruñako Sarasate pasealekua, Pradoko pasealekua aderien adibidez, funtzio hori hartu zuten. Hondarribiko kasuan, bereizgarria zein da, dinamika urbanoa edo hazkunde urbanismoaren dinamika oso ezberdinak izan zitulako. Nolabait ere, 19. mendetik aurrera, hiribildua hegoaldera begiratzetik, sarrera nagusia hemendik izatetik, zumardienetan izatetik, iparraldera begira eraldatu zen. Zeratik, portuko auzoa hartu zuelako dinamismo nagusiena, bertan gauzatu ziren jarduera urbanistiko nagusienak, eta nolabait ere, sarrera historikoa zena, bilakatu zen esatze alde bat, memoria kolektiban jarraitzen du izaten indarra, baina funtzionala ez da, De hecho, gaur egun ere, autobusak jaisten direnean eta turistak jaisten direnean, amagoa jaisten direlako. Nik aldudanean esaten diet, jaisteko lehenagotik, eta hiriaren sarrera egiteko hiriaren sarreratik. Baina, oraindik ere, bi polo horiek ditugu, Hondarribiko hirian, eta indar horrengatik, lehenik hiria ezen hegoalderaka zabaldu, hortaz ezen zabaltzerik gauzatu bertan zeuden marismetan, eta zumardiaren testu ingurua nahiko mantendu zen, eta jarraitzen du mantentzen, eta bestetik ere, hemen inguruan sortzen hasi ziren elementuak, indar gutxiagoak izan ziren. Indar gutxiago izan zuten, baina hori nire ustez, ez du esan nahi, garrantzi gutxiagoak direnik. Nolabait ere, 19. mendean, zumardiaren inguruan sortu ziren etxe hauek, Maurizkot, hemen dauden ardeko etxe hauek, nolabait ere sortu zuelako zumardiarekin, sarrerarekin, eta baita ere Alameda tetxaren etxeak, sortu zutelako espazio honen eguneratze bat, garai horretara, eta hemen esaten duguna, fixat espazio hauek gelditu ziren, nolabait ere, herriaren zabaltze sistema horren baitan. Mende honetan, 19. mendea maieratik, 20. mendean nagusiki, sortzen diren espazio berden gehienak, baina ez dute zumardi zaugarriak. De hecho, zumardiak kulturalki ere momentu oso konkretua batekoa direla, eta lorategiak espazio berdea direla ere, baina beste tipologia bat, eta ez zaugarri batzuk dituzte. Eta hemen, Casa de Banteren zabalgunean, sortu zen
bueno, sortu, hemengo hau ere, bueno, eraldatu zen gero, baina, bueno, espazio nagusia Javier Ugarte, Javier Ugarte parkea dena da, ez? Testuinguru honetan ere, bueno, hemen Javier Ugarte parkearen argazkitxo bat dakagu, landatu berria, kasi zuaitz gabe, ez? Eta gaur egun, bueno, gaur egun ez da, baina, argazki historiko batean, zuaitz hau, Lehoiaren parke, ezakit izenan da den, hor, Santiago Bastioiaren andoan dagoen parke horren, nola ditzen da? Lehoiaren parke. Parke horretekin, nolait ere sistema berde bat sortzen du, eta garai horretan ere, zenbait espazio berde pribatu sortu ziren Hondarribian, adibidez, kanpinan zeuden bila batzuen inguruetan, eta bien testuinguruan, eta honekin amaitzen dut, Puntalearen lehenengo fase honetan eraikitzen lehenengo bilaren lorategiak batzuk izan zituen, hemen justo eraiki eta gutxira daudenak, 1940 urte inguruan, gerora publiko bilakatu direnak eta lorategi pribatu izatetik parke izatera bilakatu direnak, gaur egun San Marko parkea dena. Hemen ikusiko dugu saltoa, hemen, beste zenbait lorategi sortu ziren ere, gerora aldatuak izan zirenak, lorategia de la Cruz de los Caídos, egon ziren egitasmo desente arresien perimetro guzti honetan lorategi formalago batzuk sortzeko, haude Deorsen proposamenak ere arresiak lurraren mailaraino moztu eta bertan lorategia jartzekoak, orduan esku hartze hobeagoak eta okerragoak, zorionez egin ez direnak. Baina, nolait ere, Zumardiaren indar hori edo islada hori eragina izan zuen ere 20. mendean zehar. Hemen ikusten dugu ere, pilota joko zaharra bilakatu zela frontoi, berria zan, ja zaharra da, frontoi zahar horretan desagertu zela gerora, gaur egun Gernikako Arbola parkea denean, eta hemen dugu saltoa gaur egunera, San Marko parkearen zuaizti guztia, Javier Ugarte parkean, hemen jarraitasun bat sortzen duna, eta hegoaldean, oraindik ere, Zumardiaren espazioa. Biharko bizitetan, Zumardiaren aldaketaren inguruan arituko gara gehiago, bertan gauden horren inguruan hitz egiteko. Zumardiaren ardatza hau, gerora ere, gabarrek sartzen zituzten lurrak sortu zuetela lako zabaltze bat, gero onkortu zena, eta orain parkaleku funtzioa dituenak, lorategi hauek, ardatza hau dela hemen pilota jokoaren inguruan ikusi izan duguna, eta funtzio pragmatiko hori ez badute ere, arrezietan ere, agertu dira, antzinean egon ziren, zuhaitz horiek ere, adibidez argazki hauetan, ez daudenak, urte oso gutxitan. Fijatu, naturak mende erdi batean, bakarrik, ematen du, ez dira azten zuhaitza, baina retrospektiboki, 30 urte baten bidean, zuhaitzek tamaina hartzen dute. Eta, hitz egin dugu, bukatzeko, hemen portuaren testu inguruan zegoen San Marko gurutze hori, eta, borobiltzeko eta San Marko parkera bueltatzeko, egintzen eskuerzatzeko bat izan zen, hau uste dut, Sagarzazu alkatearen egitasmoz izan zela, gurutze hori, Lonjaren testu inguruan zegoena, eraman zen parke honen testu inguruna, eta honekin, zuhaitxoarekin, bukatzen dugu Zumardien buelta oso. Zumardia edo Alameda dator de Álamo edo Zumarra. Orduan, hori da izaten da galdera rekomentre bat, Zumarra, zuhaitza, de Álamo, de árbol. Betiko gaia da, Zumardi gehienak, Zumardirik gabeko espazioa direla, eta izan dira historikoki ere. Orduan, hitz hori, behar bada historikoki dagoen lugar komun bat edo bat da, nahiter espazio zenbat hori eman ziona, baina Hondarribian, de hecho, Zumarren landaketarik, uste dut, dagoela bakarrik aipamen bat, eta gerora ekarri ziren Baionatik, izan ziren platanos. Así que platanok izan ditu aspalditik. Eta ez dakit dagoen lotua ere, ez dakit Zumarrek, ni hori, de Arlo no sé mucho, igual ez dakit urarekin zen nola ematen diren. Ematen diren oso ongi edo ez, da igual horregatik aldatu izan dira espezieak, baina
oso gutxi daude zumarrak dituztenak. Bai. Eskerrik asko, Aritz. Oso interesgarria izan da, eta oso interesgarria bereziki, lehen aipatu dudan bezala, aurtengo zikloari amaiera ematen badiogu, baldin eta ez baldin badira tapizak Hondarribira iristen udaberria aurretik, hau izango litzake amaiera, ez? Eta pixka bat amaiera egiterakoan 25-26ko ziklo honi, gaurko hitzaldiarekin hainbat lotura egin ditzakegu, ez? Hasi ginen Urpeko arkeologiarekin, orituko zarete, eta Hondarribia kokatuta dagoen eremu honetan gaur ere hitz egin da itsasoaren eragina eta hor arkeologia bat ere sortu zela. Hitz egin izan dugu Erdi Aroko harresiaz, San Nikolas atea eta ondoan jorratu nahi den harresia hartaz, baita ere hitz egin dugu azkeneko saioan izan zen San Nikolas baluartea berataz, eta nola bisita egiten ari ginen horretan, San Nikolas baluartean dagoen zuhaitzaz ere hitz egiten aritu ginen hanbeko aldetik, batzuren artean, kezka ere eragiten zuela zuhaitz horrek zegoen egoeragatik eta gaur ulertzen dugu zergaitik dagoen hor ere zuhaitz hori, edo egon zitekeen hor garai batean ere zuhaitz bat. Itzen dugu Alamedataz, eta ziklo honetan zehar Alameda Zumardia deitzen dugu gaur egun, baina Vázquez Diazen Zumardi bezala izendatuta dago bertan, eta saio hauetan ere eduki dugu Vázquez Diaz margolariaren historiari buruzko saio berezi bat, eta gaurkoakin ikuste dut ere borobildu egiten direla hainbat gairen inguruan jorratutako ziklo hau, ez? Saiatzen gara normalean planifikatzen denean lotura bat izaten, eta askotan ekintza solteak bezala diruditen horiek, azkenean badaukate lotura bat, eta gaurkoa izan da borobildu duena ziklo bat. Eskerrik asko parte hartzen duzuen guztioi, izan ere zuek gabe ez genuke horrelako ziklorik antolatuko. Eskerrik asko baita ere, bai Miren eta baita Arma Plazako langile guztiek egiten duzuten ekarpen horri, eta nola ez gaur Aritzen hemen izan dugu, baina Aritzen aurretik beste 4 hizlari izan ditugu ere, eta hizlari guztiei beraien ekarpena eskertzen dugu. Zeren, Hondarribitarrok gure herria nolakoa den ezagutzen laguntzen diguzute, bai herritarrak zaretenok, baita ere kanpotik datozen ponente guztioi esker ona adierazi, eta mila esker guztioi, eta ikusiko gara bidean.